Kaixo, Beatriz Caballero naiz, Pasaiako Udaleko Kultura eta Hezkuntza Teknikaria, eta 25 urte hauetan udalaren aldetik arduraduna izan naiz erakusketa antolatzen. Bizia izan da erakusketa honen bidea, oso polita eta interesgarria. Hasi zenean orain dela 25 urte ez genuen pentsatzen olako zerbait izango zenik. Hasi zen artista batzuen iniziatibaz, hor egon ziren